Gitanoek izaten ziren apurbete, ambulanteak, ezta? Etorrian, ibilten ziren. Zure ume denporatan eta badeko zuak orduriko lan karretakin edo ibilten ziren? Hemen orduen Sanblas egunea orduko, astebete harin gero azten zizan etorten. Hemen kamino eskinetan apeteta uten zizan karroz. Txakurrek eta umiek eta nabetik otezan. Urtsego izen dau terreno zatetxo bat, urtxe udaletxeko eskolen atzetik iturri bat hor, iturri zen ondu neuen az bat eta az azpizen neuen nolan zelai bat. Gitano lekue, euki honarek izinan, horrotez izan, hilebete inguruen ero horrotez izan, gitanok posadatzero, horreko jeben euren da. Eta etorten ziren Sanblasetarako orduan? Bai, Sanblasetarako etorten ziren, bai, Sanblasetarako harrimetan ziren. Ostan zime, pasau egiten ziren, no zepenien hor karrukaz, hemen kaminiun da pasu duten da, bai, hemen gehatu Sanblasetarako egiten ziren. Eta zer gaitik, horra feriara etorteko? Bai, Sanblas eguneko perezarako, bai, horrako zertzen ziren, bai.